Eta ari garela asteari nolabait heltzen, segidan gaurko egunak emandako zenbait kontu gure ikuspegiarekin, begirada azidarekin. Hirugarrenez, Maiere Lujanbiok txapela jantzi du. Amets Arzaiuzen aurka buruz burukoa jokatu zuen atzo igandean, 2009an eta 2013an bezala. Bertsolari txapelketa nagusiko final gogoangarria izan da, Iruñeako Nafarro Arenan ospatu dena, 13.000 bertsozale lagun zituztela. Lujanbiok 2.240 puntu lortu ditu eta Arzaiuzek aldiz 2.176. Buruz-borokoaren atean gelditu dira urrunez urrun Aitor Mendeluze, Sustrai Kolina, Alaia Martin, Beñat Gaztelumandi, Nerea Ibarzabal eta Joanes Jarregi. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujanbio Zugazpi. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Hamaika telebista bertso txapelketa nagusiko finalera gerturatu da eta hemen Xabi Goarekin gaude. Bertsozale elkarteko lehendakaritzako kidea da. Eguerdion? Eguerdion. Zemuz dijoa gaurko goiza, momentuzia erdia pasa da, ze balorazio egin duzu orain arte gertatutakoa? Bueno, lehenik eta poz handi badela berriz ere, batenok bildu alizatea bertan, 5 urteren buruan berriz ere horrelako leku bat, lehenengoz behintzat. Leku hau horrela betetzea eta lehenik eta hori da nik uste dute notizia aipagarrena, titularra eta gehien posten gaituena. Saioari dagokionez uste dut oso saio txukuna doala, agian ez da lehertu momentu puntualen baten, baina uste dut oso lan txukuna egiten ari dira bertsolariak eta publikoa gozatzen ari dela. 13.000 pertsonak hartu dira gaurkoan hemen, ez dira gutxi, gusartu garenean gutxienez, harrituta geratu gara ez, nola bizi duzue, zuek, ze sentsazio ez, hainbeste bertsozale hemen elkartuta ikusteak ze sentsazio eragin dizue? Bueno, posa eta ardura, erdibana, baina gehien bat posa esango nuke. Uste dute atzo aulkia jartzen geundela komentatu genuela, ez? Nork esango zigun 2020ko udaberrian berriz ere gai izango ginela horrelako leku bat betetzeko, ez? Eta oraindik ere azala, tente jartzen zaigu esan orduko, ez? Nik uste dute giroa ederra dela, gaina egunak ere lagundu du, eta kanpoan orain bazkaltzen ari dira guztiak eguzkiaren argitan, da nik uste dute hori da, posa, ilusioa eta ardura puntu bat ere antolakuntzan gaudena da heinean. Agustia posible egin izateko, imaginatzen dut, ikusi daiteke atzan dagoen antolakuntza erraldoia dela ez, konta idazu nola bizi izan duzue antolakuntza guztia borrera eraman alizatea, zenbat pertsona zaudete guztia hau mugitzen, zeintzuk izan dira ardura nagusiak? Batetik elkarteko langileak daude, haien lan eta ardurak bikain betetze dituztenak, eta bestetik badukagu borondatezko talde potente bat, 350 bat lagun edo izango gara guztira, azken egunotan hemen, aulkia jartzen, ateak zaintzen,
konsignak zaintzen, bueno, denetik lana ugari dago, baina hori eskerrak ere gertatzen da hau, eta nik uste dut eskertzekoa dela egiten duen lan on eta profesionala. Bueno, aldaketa nabargarria, urten Iruñan lehenbiziko aldiz txapelketa nagusia ospatu da. Bueno, zer esan nahi du honek, ez? Aldaketa bat da historian ere. Bai, bertsolariek gaiek ere aipatu dute, ez? Badu kutsu politiko bat ona etortzeak, zorionez holtzan suertatu den taldeak ere badu, argazki horrek ere badu pisu politiko bat, eta nik uste dutela gaur egun plazak jardunean ari diren horien lagin bat eta irudia ere badela horren islada, ez? Eta bueno, Iruña zer esango dugu, 13.000 pertsona, Navarraena, etxean bezala, posik. Aipatu duzun argazki horretan ere, lehendabiziko aldiz hiru emakume ikusi ditugu final batean, ez? Orain arte ikusi ez dugun zerbait da horixe. Bai, izan da garitik, ez nik uste dut badela, plazan gertatzen ari denaren lagin txiki bat. Akaso zenbakiak ez dira kasu honetan perfektuak eta zehatzak, baina plazan eman diren aldaketa batzuk, hemen ere gaur ikusi ahal izan ditugu. Ederki Xabi ikusi dugu gainera, gogo handiak bazeudela final hau ospatzeko, 5 urte itxaron behar izan dira, eta iraietik amaitu ziren sarrera horiek oso datu esanguratsua, ez? Jendeak bazuen gogo handiagun hau iristeko ez da. Bai, horrela da, 5 urteko zikloa bilakatu zaigu txapelketa, urtengoa nolabait urtebete beranduago dator, eta ilusioz eta gogoz hartu dugu, eta arratsaldea ere uste dut horrela hartuko dugula. Ederki Xabi, mila esker, ikusi beharko dugu nola amaitzen den bertso txapelketa final unkigarri hau, eta mila esker gurekin ratutxo egoteagatik. Zuei, mila esker. Bilboko Udalak Euskaren nazioarteko eguna ospatu nahi du. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkai Irratia, Zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika telebistari ere zorionak. Mila esker. Euskera normalizatzeko eta euskal kulturaren sustapenerako Bilboko herritar guztien artean egindako ekarpenagat. Oroigarri moduan Dariurzaiek egindako grabatu bana jasoko duzue. Grabatu honek hain gurea den zirimiria islatzen du. Zirimiria Bilboko kaleetan, euskera zirimiri bezalakoa izan behar da. Bilboko kalean guztiz behar ditu. Eurize da, eurize da. Hemen ikusten dozu esarize, superpolitze zirimirize da, bale? Gure esaria. Bilboko zirimirize, bitzu, beze zurbildu, eske ikusi mira hurbiletik. Papel simple bat emoten dugu, baina ez sopolita. Nik ikutzen dut eta emoten dugu, ez dakit, eske Nikolako, bai, zirimirize ikutzen nauela. Bai, gustitzen hau. Ui? Kolpez kolpen gaude, nola nabaritzen da, hortxe, Bat aitortu behar dotzuet. Eski super urdurina ozenaz, super fan naro aiturrina. Niri piloa guztetate. Eta nabilitzaroten, klaro, eski danak naditzi ez gauzak aldetu inakita naroari, eta dauz Bizkaia Irratigaz, Bilbo Hiriagaz, eta ni hemen, itxaroten, eta nau, ez dakizu esan. No, hemen nau, neure idolagaz, nire jainkosagaz, naroa, ez dakit, eski barkatu, super urdurin nau. Eski lehen kamarari aitortutzat. Eske niretzeko dana zara naroa. Ez dakit, ezai guzumez zer sentitzen dozun zuk sari hau jasotzerakoan. Ieko neska honek nauka onaino nauka. Jakin dezazuen ni naizela, bere fan handiena. Zer suposatzen duen, zuentzako dela. Neskak, zuek horratzean zaudeten horrek lana egiten duzuen guzti gintzat, zuentzat, hor grabatzen aizen horrentzat,
zuentza dela sari hau. Eskortea batara, eske naro, aiturrik esan deu sarize niretzako dala. Ez, baina benetan, sarize ondo da, ilusioa aportetan dugu guk amaikara, baina eskatu beste sari mota bat, zer nahiko zendun, beste sari mota bat, zirimirize politze da, Ikusi dugu lehen, polipolitze dela, baina beste sari mota bat? Hambre, tesak eskatuko luke Satisfyer bat, Mirenek eskatuko luke Kariben opor batzuk, eki eskatuko zenuk, ezuk? Ez dakiz zerreta, zuk, Jenny? Nik? Bai. Ba, holan, zuri atrapastazo. Baina, zuga safari bat? Bale, nerekin afari bat. Bilboko udalak afari bat, ordainduko dozku? Gaur pasta batzuk eta txokolate bat eman digu, ojo. Ze gozo, ez dugu proba, baina gozo egondik. Hau ba, berriro ni. Ez que, klaro, ez dut konta, baina Iñak erien bitzat elkarrizketi, Eta, ez que, berak ordaintzen dozte, ez dakit. Zerin bikotan, ez dakit esan, ez dakit, ez que, itxura honak eukibider dotaz. Itxura honak. Karo, nire nagusi da. Ez que... Hone gauza niri bakarri pasetatez. Mentze gauz, amaikako nagusizegaz, Iñakigaz, barkatu kostazu Iñaki, baina eske urturi nauz, karo, zu niri nagusizara eta ordaindun biztazu eta holako elkarrizketak eitzie, urduritasuna motezte, bale? Baina, bueno, Iñaki, zuretzako sari hau, zer izen da? Musu bat bezala. Baina musuaz gain bestelako gauzak ere nahi zaititugu. Adibidez? Bakizu, maitasun guztiak diruarekin nahasten dira, eta guk dirua behar izaten du. Tamalez, bizigaren gizarte hontan dirue garrantzitsu da, orduan diruzko saritxu be ondo egongo zan. Bueno, aitortzak ondo daude, baina bestelakoak ez du aukera galdu behar, gu behar ditugunak ere eskatzeko. Mesedez, Bilboko ikusle guztizek bazkidetu amaikara, eta horretaz gain Bilbo, mesedez, diru aportzu bet. Ilusioa badekogu, baina dirue bierdako. Gaur egun danetrako bierda dirue. Eta, ia maieran bazkaldu nahi dut, eta holako gauza. Aurten bai, udako atortzu rokaren ostean, 4 aiztara zabaldu dira Euskal presoen aldeko aldarriak Atarrabian. Pandemiaren etenaldia aparte urtero atortzu roka ospatzen da Atarrabian eta aurten 27. edizioa antolatu dute. Abenduaren 17an antolatu dute edizio hori eta 17 talde oholtza gainera igo dira. Gertu haude Lelopean antolatu dute aurtengo edizioa eta izan ere lanaldia du atzetik musika jaialdi honek eta horretarako 800 voluntario baino gehiagok parte hartzen dute musika jaialdia posible egiteko. Hala ere, atortzu roka musika jaialdia baino askoz gehiago da, elkartasun jaialdia baita. Badaukagun hola goza, tristura zugu alare, nahi gabe bihotza. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Etxean eta nahi ditugu elkarrekin, zuk barrutik nik kanpotik dira, herria indartzen ari da, lehenbaien dekarri behar dira, presoak Euskal Herrira. Gu Basauritik eta ni Barakaldotik. Otzarretik. Tarrikaldetik. Santurtzitik, biak, bai. Tolosatik. Tolosatiken. Bai. Lehenengoa da. Negukoa, bai. Bestean ez. Normalean udara juten gara. Udakora. Bai, beste batzutan egondakoa, ja. Bueno, ni etorri nintzen pandemia aurreko atortxura baita ere, baina bere lehenengo atortxua. Urtero etorri izan geha, bai udarako eta nebaita indanan, eta neguko nebaita. Ez dakigu ziman, nahi genuen etorri eta zegatik ez da kauza besteko eta boiatzeko eta holan. Ohituragatik edo, festa dago, barrura eta baita ere dekon importantzia eta garrantziaren gatik baita etorri gara, azkenean Euskal presoak etxera rebindikatzeko. Bai, azkenean da, bai, ekimenak daukan
Berez izan nahi eta atzedia datorrena eta berez ekimena. Bueno, euskal musika gustatzeko leku aproposa dela uste dugulako. Eta jende gaztea datorrelako, eta hola. Bueno, elkartasuna adierazteko, hori lehen da bizti, eta gero baita ere ondo pasatzeko, lagunek niroteko, eta beste giro baten. Ni brigade. Eta Merina Gris bai. Eta Tremenda Jauria. Eta dana. Bai, Segismundo Toxikomanio. Ni egia zonda ez dakit. Hartu dut egin programa zer nahi gogoratzen askotaz. Ez dakit egondakoa, bertindu ez da egia zonda. Ez dakit. Nahiko ditugu. Bai, nahiko ditugu. Adibidez, bulego. Eskakeitanen jira amaituko da urten, orduan eskakeitan baita ere, Tremenda Jauria, bulego, ez dakit asko daude. Tremenda Jauria. Eta ez dakit, denak dira talde honak. Egia esan, urtero oso talde honak kartituzte, así que... Oso goitza horretako, Oso goiz ez dute dan, así que ondino ez. Gero harrapatzen badin banauzu bai, baina ez dotzut ez ez prometiuko. Bai, gero harrapautu eta abesteko dugu fijo. Ez que oso gaizki kantatzen dugu, ez betu. Bai, oso gaizki kantatzen dugu benetan. No voy a dormir contigo esta noche, si me puedes llevarme en tu coche, no puedes hacer nada que me convenza. Hementxe gaude, auzolanean bolondres pila daude, baina hauekin topatu gara, ez dakit, ze nolako txanda tokatu du zaizue aurten? Txanda luzea, 6 ordukoa egongo gara hemen, egiten barra, eta hori, egongo gara barra handian, orduan horregatik da txanda luzea, baina ondo, gustora. Hauxe da, txanda egiten duzuen lehenbiziko urtea edo beste atortxuetan ere etorri zarete? Ni atortxuan izan da lehenengo urtea, baina gero egin dut oinezean, eta nire herrian jaietan ere egin ditut batzutan txanda batzuk. Eta zuentzat lehenbiziko urtea, beste batzuetan etorri zarete? Niretzako bigarren urtea da. Bai, niretzako ere bigarren urtea, etorri nintzen justo COVID-a baino aurretik egin zen azkeneko atortxura, eta aurten hori esperientzia desberdina barra egiten, baino gogotxu. Bai. Aurrekoan zer tokatu zitzaizun? Ez, etorri nintzen kontzertuetara, bai. Eta nola erabaki duzue, zergatik animatu zarete txanda egitera? Ni egin nuenean oinezean, oso ongi pasa nuen, eta esan zidan bera, zatoz unai egitera txanda, eta esan nien baietz eta listo, hemen dago. Azkenean atortxua bolondresak dira, bolondresik gabe eta txandak egiten dituzten pertsonik gabe ez dago atortxurik, orduan pizkat laguntzera eta posible egitera. Hori da, guztiok atortxu disfrutatzeko pixka bat jarri behar dugu bakoitza, eta hori alden moduan laguntzea. Eta ez zizue galdetu, nondik zatozten, nongoak zarete zuek? Nita Faiakoa. Iruñekoa. Iruñekoa ere, bai. Eta txanda egitea aparte imaginatzen dut ere musika kontzertuak ikusteko gogoak izanen dituzuela, zeintzuk dira zuen talde gogokoenak? Nire kasuan, odolkiak ordainetan, sortea daukagun beste barrara egiteragoa zen ikusteko kontzertua, eta gero esea eta Segismundo. Eta zure partetik? Gogokoenak, Brigade Loko eta batez ere Raimundo el Canastero. Ni gogotxo etortzen naiz kontzertua ikustera, baina hori batez ere Raimundo el Canastero, bai. Mila esker gurekin ratutxo hau egoteagatik, eta espero dut txanda nahiko ondo eramatea, eta juerga pixka bat egin alitzatea. Mila esker! Izaten jende normal, azkenean da kirola egiten ez dutenak, beste aukera bat ikutzea, ez? Azkenean muskulazioko salak eta crossfit ere bai modan jarri zana ere bai, eta olako kirolak mota ondo daude, baina esan egun, pixkat errexago, piso gutxi egin, taldeka lantzea eta bakoitza bere ritmoarekin. Orduan hasi ginen ideia horiekin, pisua, ari bidez. Gu elebatzen dugun pisua asko gutxiago da, eta egiten dugu ariketak errexadian. Orduan orokorrean hori da pixka desbentasuna. Gero baita ere, olako jende kirola egiten duena edo ez egiten duenak,
Azkenean zailtasunen gehiena da hori ez. Pixkat kirola saia baldin bada, bai ez naiz apuntatzen. Pisu asko erabiltzen da, igual ja mozten ez pixka bat jutea. Orduan hemen lortu genuen pixka bat hori kentzea ez, beldur hori kentzea. Betiko gimnasia, ni oso garbi hitz egiten beti. Betiko gimnasia da, sentadilla, besoko flexioak, orain gaur egun material pila bat daude, material berri pila bat daude. Orduan egiten duguna da hori, una gimnasia basika. Betiko gimnasia. Gero baita ere OCR, oztoporen lasterketak, hori modan jarri da pila bat ere bai, eta gure garaian, nahiko pionera izan ginen, hemen Euskal Herrian zan egiten, holako probak, eta bueno, hasi ginean pixka bat estrukturak jartzen eta rampak eta sokak ikusten dizun bezala jostailuak, ez, parke bat bezala. Orain Jairos ere bai, beste modalidade bat. Beti gaude adia beste dago merkatuan eta modan jartzen dian kirol motak eta gure terrenoa ekartzea, eta hori, momentuz funtzionala, OCR, Jairos. Azkenin hainbeste mota daude, kirol mota daude, spinning, aerobik, egirik eta triatloiak, ondo egiten bezaizu, hoi da honela, azkenian, ez? Orduan, gimnasia funtzionala egiten duguna da oso basikoa, edo zein pertsonako, orduan, hoi beti hona dago. Eta da hariketak eguneko gauzak egiterakoan, balio zaizu, ez? Pixka bat, indarreko lana, harina egotea ere bai, gorputza pixkat indarra aukitzi, erosketak eramatea edo eskaiak igotzeko, ez? Egunetako gauzak egiten dugunak, forman egotea. Orduan, zein da honena, zein dakakoa, hori, gustatzen baizu eta izentia botatzen baizu eta gaina giro honean eta hori, da azkenean formula magika. Asko aldatzen dugu entrenamentuak, egunero aldatzen dugu zirkuitoak, orduan, nahiz hariketak antzekoak izan, beti aldatzen dugu. Orduan, rutinak desberdina dira, egunero. Zaila da, gurentzako, monitorentzako, azkenien ideiak eta imaginazio asko behar da, baina bestatik bazkidentzako eskertzen da pila bat, ez? Entrenamentu desberdinak izatea. Hemen ari bez parken dakagu, orduan hori egiten dutenean, korrika egiten dugu kalean, eta beste puntu bada. Normalean kiroldegitan eta deporte de sale ditzen den bezala zaude gune batean, ogela batean, eta hemen atatzen kalean, orduan, hori askatasun hori ere bai eskertzen da pilo bat. Entrenamentuak, badaude entrenamentu batzuk anaerobiko diala, edo gehiago anaerobikoak eta beste batzuk aerobikoak. Orduan, nasketa hori nintzat dago sekretua, ez? Bitatik egitea. Gu dakagu junior taldea, deitzen dugu horrela, azten geha 5 urtetik aurrea. Zer nire txipa hasiatik oso garbi neukan, elkarte bat bezala ikutzea denetatik. Eta denontak izena jarri genuen bortako. Orduan gaur egon da gizon bat 60 urtekin. Tarte hori ez da zaitu importanteena, azkenean, niretzako importanteena. Azkenean bestean bukatzen zera, pixkatia 30 tarteko elitekoak ez, beti daude gazteak eta sasoien daudenak, baina niretzat gumeak klabea dira, eta adinekoak ere bai. Azkenean, nire ez moda zen, pertsona hori, eta nire familia ikusten nuen, nire arrebak ari bez, zean kirolariak, nire amaztare, izan den joe. Eta segatik ez dute kirola egiten. Kiroldegi batea jutea, ja arropa jantzea, ja pega bada. Azkenean bakotza dakagu gure keskak eta gure historiak barruan, ez? Eta edo potolo dienak, edo pentsatzen dutenak ez dute balio kirola egiteko jende pila badago, orduan zaten jende hori aukera eman behar dugu, ez? Pixkat kirola egitea, kirola oso ona da, hori garbi duelik gabe, ez? Hasieratik garbi neukan, hortako zan, horlako perfila, jende perfila horlako izan bastan. Eta ni, nire oso garbi ditzen jendearekin, bizi behar da. Kirola importantea da, baina ez da gauza bakarra. Gero horreka mantendu behar ere bai. Ondo jan behar duzu, baina pintxo bat zagardo bat jatea oso ona da ere bai, egin ezazu, neurri batean. Orain dago sesio gehiagi, ez? Kirola edo zea kirolaria eta goiko mailakoa eta dietas estriktak dal, edo zea baldarras que no des nada, orduan tarte bat dago. Nik kirola egiten dut, parranda egiten dut ere bai, eta bitatik egin behar da. Bizitza oso beretsa da, bakarrik gauza bat egiteko, Nirak dira zer dator, Alemanitik dator? Alemanin sortu zuen, lau lagun, eta mezklatzeko azkenen ariketa fisiko batzuk korrikarekin.
azkenen da... Alternatzen dira indarra eta korrika. Kilometro bat korrika eta gero ariketa bat egiten da. Beti 8 ariketa iguala dira eta beti 8 kilometro dira. Eta kilometro bakoitzen ostean kilometro iguala da. Eta beti proba guztietan ordena iguala da. Ni hasi nintzen aurreko urteko iraila urrian. Egia esan, komentatu ziaten, hasi zela kirol berri bat, hemen gimnasio hau ezagutzen nuen ja, eta zen, probatuko, eta egia esan, oso kompletoa da, oso gogorra baina oso kompletoa da. Eta ni, eta uste Igorre bai, engantxatua gaude. Bai, nire igual. Azkenen, hemen gimnasio enten entrenatzen du asko Spartan Race eta oztopo lasterketatako, eta justo hau batea zitzaigun, derrepente egun baten, komentau intziguen entrenatzeko ere bai, eta hasi ginen entrenatzen, eta hortik hilabetea, Madrileko lasterketa joan ginen. Bueno, uste biak batera hasi ginela, lehenengoa izan genuen aurreko urteko abenduan, Madrilen. Gero ni egon nintzen Las Vegaseko txapelketan, munduko txapelketan, eta hau da hirugarrena Valentzikoa. Eta Igor egon zen Madrilen. Madrilen, gero Alemania joan nintzen Frankfurtea. Alemania Frankfurtea joan nintzen kompetitzea eta Valentzia. Eta aurten diteko asmoa dakau Espainiko Liga, 5 karrera diala, eta gero aparte Europea eta Mundiala, klasifikau ezkeo, bai... Han egongo geha, gerra ematen. Nik esango nuke oso gogorra dela, oso gogorra dela. Dana eman ezkeo azkeneko proban ja, ni adibidez Valentzin aurrekoan, azkeneko proban ja neon ja mareatu hau. Eta bukatu nun, da ja, lerrin da barruan ezakazula ezer ja, etzan, eta egon etzan igual minutu eta erdi hor, zin arnase hartu kasi, eta gaur aste artea, eta oraindik gorputza nabaritzen da. Nabaritzen da kaina izan du asteburuan, oso gogorra niretzako. Baita ere, azkenen ordu bete eta ordu eta erdin arten izatea denbora normalak, baina eske bukatzezu lerrin da, porque azkeneko proba arte gute batza pixka gordetzen, azkeneko proban dana ematezu eta beti jende guztia lertikia. Kirola egiten duen edonork, nik uste, bai denbora gehiago edo gutxiago, baina bukatzeko gai izan beharko zen. Bai, azkenen bi mailatan diferentziatuta dago. Azkenen pro maila eta gero beste maila normala, azkenen pisu diferentzia askoa dago. Orduan, ez duna asko prepatzen, beste beko maila nik ebau, ez da gehiungo problemi bukatzeko. Niretzako nik ezagutu duten gimnasio kompletoena da. Niri gimnasio honek eman ditena, kristona izan da, ez naiz crossfit eta ez naiz asko ibili ez da, baina niretzako oso kompletoa da. Bai giroa, bai entrenatzaaren gertutasuna, eta lagunak eta dena. Behizena esategun bezala denontzat, azkenen hemen juntatze geha, urte askotako jendea, diferentzia askoki, bai mutila, neska, gazte, zarrak, kirolariak, ez dianak kirolarik, eozten kirolatan ibiltzen jendea, bai futbolista, korrikalarik, orduan, hemen pixka gure entrenamendu izatea daneoako balio hula. Orduan, ez da oso zaila eta oso fisikoa, jende helduntzako pixka larri biltzeko problemik eukiko duguna, baina eske danontzako balio gu. Orduan, hori da. Mundu guztiari gonbidatzen diogu honea etortzea, hau probatzea, seguro gustatuko zaiela. Eta denontzako gala, denontzako gala betorri.